Zigoraren agerraldiaren barne, Santxikorrota lasterketaren bigarren edizioa ospatuko da urriaren 5ean. Agerraldiaren helburuetan euskara ikasi eta erabiltzeaz gain, zaletasuna piztea ere bada eta eskualde batzuetan beharrezkoa ikusten da hizkuntza eguneroko jardueretan modu naturalean integratzea. Eta horrela iritsi zen Santxikorrota herri lasterketa agerraldiaren agendara. Lasterketa honek bi modalitate ditu, luzea eta motza, biak hasten dira bardeetan eta biak amaitzen dira Arketas herri erdigunean. Lasterketan, bazkarian edo bizitan parte hartzeko izen ematea beharrezkoa izango da, eta agerraldia.eus webgunetik egin ahal izango da. Berritasunekin jarraituz, Arketas eta Hendaia anaitutako herriak direnez, Hendaiatik autobusa antolatu dute lasterketara etortzeko. Baina ez da autobus bakarra izango, izan ere, Iruñetik ere, Zaldiko Maldiko elkarteak busa antolatu du korrikalari zein ikusleontzat. Eta azkenik, aurten etiketa berdea zigilloa dauka lasterketak. Etiketa berdea, elkarbizitzan berdintasunean eta jasangarritasunean oinarritutako lasterketen aldeko manifestua da. Manifestua webgunean aurki daiteke eta bestela informazio gehiago eskuratzeko etiketaberdea.com orrialdean eskuragai izango da.